Lanean, karo, emezertzi urtekin edo, hasiko nintzen, onenan. Entonces, Santa Susana, adibidez, Santa Susana prestatzen zuten, kultura aldetik desastre hutsa, denbora galtze bat, eta dana. Eta, osea, desastre. Alde guztietatik. Eta, baina hor prestatzen zuten jentea, deitzen zen sekretariado. Entonces, Durangesauko, eta esaten zuten, oso ondo prestatuta ataratzen ginela. Eta ez zegoen beste aukerarik. Hori ikasi behar zen. Ni ikasi nuen piano eta sekretariado. Eta no me gustaban nada. Bata ez bestia. Ez, pianoa bai, sekretariado ez. Baina hor prestatzen zuten, Durangoko enpresak eskatzen zuten jentea hor. Eta San Francisco prestatzen zuten magisteritza. Horra joan diren denak ikasi dute magisteritza, edo Bilbora joan direnak egin dute langile gizartea, edo abogado, eta nire ama, nahi zuen, nire ama baten esan zidan, bego, segaitik, hau espasaizu gustatzen magisteritza. Eta, klaro, ni hogeita bilerekin sartu ditzen Santa Susanan, eta era la puñetera ama. Jo, neuka, manejatzen nuen dena, osea, me castigaba mucho, porque era traviesa, baina manejatzen nuen dena, primera. Eta naiz eta bihurria zan, nahiko lotxatia nintzen ere, bakarra hartu ezkero lotxatia. Entonces, aldatu beharra beste kolegio batera, eta magisteritza bai, ez idaten gustatzen. Ez nekien, ikusi zer egiten zuten monjalela hiek. Eta hola nik hasi nuen sekretariao, eta hartu jo nintzen onenara. Eta gero beste alde batetik, onenan, zeukaten harreman handia, tadu tailerrakin, eta hor ziren nire osabak. Eta hor onenan egon nintzen, eta oso gustora. Ia, enpresa bakar. Hor ezagutu zenun langile mugimentua edo oraindik ez zegoen langile mugimentua? Keba, batzen ginen, batzen ginen. Baina ez. Langile mugimentua, pues eso, teoria.